Kaixo, Jokin Uriarte naiz eta gaur nire ebaluaketa diseinuari buruzko nondik norakoak kontatuko dizkizuet. Hasteko, ebaluaketa sarean Googleen edo edozein bilatzailetan jarriz gero, nire blogean sartzeko aukera izango duzue. Bertan ondo agertzen den bezala, alorka sailkatuta daude gauzak. Orduan, guraso, irakasle edo ikasle rolaren arabera, hauetako baten barruan sartzea izango da lehenengo atasa. Gurasoren batek egin beharko balu, guraso atalean klik egin, eta bere seme-alabaren izenan gain klik egin beharko luke. Ikusten duzuen bezala, hemen erabiltzaile izen bat eta pasahitz bat eskatzen da. Hau, inkesta guztiak pertsonalizatuak direlako egiten da. Beraz, lehen zuen izena sartu beharko duzue, zuen pasahitzarekin batera. Behin sartuta, inkesta egiteko aukera izango duzue, ikusten duzuen bezala. Behin inkesta eginda, datu guztiak erreportaje baten barruan sartzen dira. Datos atalean sartuta, datu guztiak ikus ditzakegu. Kasu honetan, ikasle batek, irakasle batek eta guraso batek ikasle baten gain egindako ebaluaketa. Datu hauek, datu bruto, zein datu individual bezala ikusi daitezke. Baita Excel liburu batera deskargatu ere. Beraz, irakasle batek datu individualak ikusteko aukera izango du. Hau da, ikasle batek, irakasle batek eta guraso batek ikasle baten baitan burututako ebaluaketa osoa. Baina era berean, talde osoak burututako inkestaren media lortzea ahal izango du. Ikusten duzuen bezala, 3 agentek egindako ebaluaketa honetan, ateratako media hau izango litzateke. Beraz, irakasleak era errez batean lortu ditzake agente desberdinen ikuspuntuz burututako balorazio desberdinak. Hau da dena, eskerrik asko guztiengatik.